Iruñetarrok. Kaixo. Eguerdion eta ongi etorriak gure etxera. Hemen gaude, Armitz Gorrotzategi eta Zigor Iturrieta bi errezeta gozorekin eta kontu pila batekin. Hau da, gure egunerokotasunean zuei eskaintzeko izaten dugun normala, ez? Hori da, bai. Nire gaurkoa pixkata raroa da. Gero kontatuko dizut. Hasi. Apai, Bueno, nerea, ni pupurri bat egin behar du. Nerea izena ere ez dakit nola jarri. Izango dira horrelako arrautzak kurruskari batzuk, bitxisuarekin eta garizain zuri entsaladarekin. Hau, ze ordenetan jungo dan, ero nola jungo dan ez dakit, badakit hiru prestakizun imar ditu dala, eta hortik joango dala. Zer aterako dan, bai esan idearik ez, sekul ez dutein, eta izan da, zerbait arraro egin behar dut. Hori, hiru prestakizun ingo ditugu, hirurak banaka gozoak dira, eta hiruak batean, gero Armintzek esango dizue. Eta berea, ez dakit, horretako hegaldi bat hartu eta Japoniara junborko duzue. Hori da, nik gaurkoan tortilla bat egingo dut, baina esan bezala. Urrutira joan behar dugu tortilla aurkitzeko, ze ez da tortilla arrun bat. Kasu honetan izena du, baina berezia, okonomiyaki tortilla. Zeinek ez du ezautzen okonomiyakiak, Doraemonek egunero jaten ditu. Ez dira horiek, pentsatzen dituzuenak, ez da tortilla nahiko berezia, noski arrautza badu, eta kasu honetan aza, irugiarrarekin, eta berezitasun bezala, irina dauka tortilla honek. Orduan, inberdana da, ondo nahastu, tortilla kasu honetan, eta nik ikusi deten kasu guztietan, dana ondo nahastu, zartailean egiten dira, baino ez dakit ondo geratzen den horrelaxe, eta nik nire erara egingo dut, beraz, lehen da bizi pixka bat aza eta irugiarra zartailetik pasako ditut, gero nahastuko dut, baino, hori eta horretarako, eta ikusteko nola egiten den, pixka bat etxeroen beharko da, ze lehen da bizi, lehenengo errezeta egingo dugu. Bai, eta hau iteko, esan dagoa, lana badaukagu, beraz az gaitezen, eta lehen errezeta horrela joango da. Bitxisua krema egiten hasiko gara, horretako porruen atal zuria xerratan moztu eta gurinarekin erregosten jarriko du. Patata zuritu, kraskatu, porruekin hasi eta urarekin estali ondoren utzi 25 minutuz iragiten. Esne gaina gehitu, birrindu, gatz puntuan jarri eta gorde. Arrautzak ur iraginetan 5 minutuz egosi eta jarraian ur hotzetan ostu. Zuritu, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa eta air fryerrean 5 minutuz 200 gradutara erre. Bien bitartean garizain zuria serra finetan moztu, olio eta modenare ondu eta dena plater batean zerbitzatu txukun. Beraz, gaurkoan denbora gehien eramango diguna, bitxisoize, saltza izango da, eta bitxisoize egiteko, jarri barduna, gure betiko porrosalda bat esaten dana, gurina jarriko dugu lapiko batean, eta hemen porruan atal zuria, ingo duguna da, ilargi errita moztu, beti zerbait borobila, hau da, zenarioa, kuiatxoa, porruak, moztu behar badugu, garrantzitsua, erdite moztu, eta oinarri bat jartzea dantzarik egin ez dezan. Eta hau, erregosten jarriko duen poliki gurin pixka batekin. Gero, patatak zuritu, kraskatu eta urarekin estali ondoren egosten utziko ditu. Hori martxan, beraz. Bitxizua saltxan zuten. Bitxizoiz ez da? Bitxizoiz, nola da? Bitxizua. Bitxizua saltxa, etortzen zaigu burura Frantzia, ez? Jatorria Frantzian egon behar du. Eta nora geratzen zara, esaten monen badizut, dagoela teoria bat. Euskaldun guztierak igu. Euskal Herria hortxe dagoena. Kokauta. Zu Bermioko portuan ez duzu ikusi estatua hori? Bai. Bitxizua asmatzailearen estatuan da, ez dago, baina jarri inberko litzateke. Jarri inberko litzateke. Zigorrek esaten duen bezala badago teoria bat, non bermeotar batek bitxi irian, Frantzian kokatzen den bitxi irian lan egiten zuen Espainiako enbajadan, eta berak, sukaldaria zan, bertan sukaldaria zan, enbajadan, eta berak egiten ziduena zan, porrusalda, eta, porrusalda horretik abiatuta, berak, esne gaina eta horrela botatzen zion, saltxa bat egiten zuen, eta zebertatu zen, bigarren mundu gerra amaitu ondoren eta bitxi okupatu zutenean, berak emigratu behar izan zuen Nueva Yorkera. Eta Nueva Yorken jarraitu zuen bitxizua salsau egiten. Eta bertan egin zana izan zen, pixka bat zabaldu, ospea irabazi, eta horrexegatik bermeotar honek, euskaldun honek, esaten da, teoria honen esaten duenez, berak asmatu zuela saltxa hau.
Gero badago beste teoria bat non ez ezatu egiten duten, ze esaten da, bitxisua saltsa ja lehenagotikan ezagutzen zela, aurrera gotikan. Eta kokatzen dute saltsa hau Nueva Yorken Ritz-Carlton hotelian, eta bazegoen sukaldari oso ezagun bat, Louis Diaz, txefari, egokitzen zaiona, eta esaten zuen, berak egin zuela, berak asmatu zuela, berak jarri ziola, bitxizua saltsa honen izena. Baina nik nire lehenengo teoria honekin gustogo sentitzen naiz, eta, Interneten nola esaten dira notizi faltsua direna? Fake news. Hori da fake news bat, baina estatu batuetan asmatuetako fake news bat. Bitxi suaz, bitxiko saltza, bitxien asmatua, bitxizua Bermeo zan, loran zan, baina utzi zuten bitxizua. Baina berez, eta guk beti esaten dana, hor etxera, guk erratza etxeraka pasako du, txikina kanpora, baina gauza ona gure etxerako, eta teoria hori, zentzua badauka, ze porrozalda oso gurea da. Eta suposatzen dut, garai hortan, patatek ekarri zutela, porrozalda jango zala, eta, zerbait fina nahiko zuenein, gaitu zion esne gaina. Igual urrengo egunerako utzi eta esan, hotza hori zan berezitasuna. Urrengo egunerako, pixka bat esne gaina bota, birrindu, eta egin saltsa hau izan leike, haize. Nola gu ez gendenan, ez dugu inoiz jakingo, baina nola lehenengo teoria gehiago gustatu zaigun, guk lehen bizuko teoriarekin geratzen gara. Gero zein barduzu nola esan Doraemonen horrek jakiak inbarduzu. Doraemonen ate hori hartu barko genuke, bidaiatu atzera, eta ikusi barko genuke anundi atorren bitxisua hori. Bueno, porruak hemen gurin pixkatekin erregozten, patatak zurituko ditut, hauek kraskatu eta barrura. Ondo. Gaur erabili behar dugun beste osagai bat, kasu honetan arrautzak dira. Nik ere tortillarako arrautzak erabili behar ditut, gaurkoan ere arrautzak ziorrek erabiliko ditu, eta hemen galdera bat egin nahi dut, ea zuk ezagutzen duzun Buttered Eggs. Hau da, gurin arrautzak. Hori ezan, hori konserbatzeko teknika bat ero, ez? Bada, ez? Gurinetan igurtzio nola zan? Hori da, zuzen zabil. Ez da gurinetan egosi edo gurinetan frigitutako arrautzak, Ez dauka bat ere zerikusirik kozinatzerako teknikarekin, baizik eta da teknika bat, ziorrek esan duen bezalaxe, kontserbatzeko erabiltzen dena. Hau da, oskola kanpotikan gurinarekin dana ondo igurtzen da, eta honekin lortzen dana da, arrautza oskola horrek dituen poroak itxita geratzen dira gurin honen bitartez, eta honek laguntzen du ondoren hobeto kontserbatzen, denbora gehioz kontserbatzen, eta horretaz gain poroak duenez, zaporea hartu beharko luke, ez? Hori da, pixka bat sartu egiten da, eta zapore gurinaren ikutu hori ematen dio ere. Hau zanantza, ez, oskailurik ez zeuen garaian, egiten zala, hori, esaten da, zei hilabete irauten zuela arrautza batek horrela. Nik 6 hilabete daukan arrautza bat oskailu gabe eskanpuan egon dana, ez da egita usartuko nintzake jaten. Ni aurrena hor edukazio oso honekoan ez, da aurrena zuri utziko nizugun dastatzen, beti lagunari utzi behar zaila aurrena. Eta gero dastatuko nuke agian zure erreakzioaren arabera, baina bai esate dute azkenean guri zapore hartzen duela, eta 6 hilabete gehi iruditzen zait, baina hilabete batzuk irauten zituela. Segura, eski. Gero mentxere komentatu nahiko nuke ere, garbitu, arrautzak ez dira garbitzen ze hori. Poroak ditu eta urarekin garbitzen balin baditugu, ura, barrura sartu daiteke eta arrazago ondatu daiteke. Beraz, normalian ez ditugu garbitzen, ze oskola ez dugu jaten, oskola bota egiten da, eta barrukoarekin nahiko, beraz, hobeto garbitu ez, eta garbitu behar balin baditxe zuen, normalean, trapu batekin edo sukaldeko paperarekin nahikoa izango litzake. Nik hemen inbar duzena, eskaia nahi nuen, baina eskairik gure baratzen ez dut aurki buke garni egingo dut. Hau da, barazki ero belarru zaintzuen olako xorta bat egingo dut. Horretarako porruaren atal berdea erabiltzen duzue, horrek ere zapore emango diola, buelta pare bat, eta esanako eskaia baldin badukazue, hobeto. Eta perrexillaren, 3 labadar, hemen sartuko ditut, eta hauek barrura doaz patatarekin batera, oin patata egingo duana da garbitu, kraskatu, eta gero urarekin, ur beroa daukadala hemen, eta espadukatuen berotzen jarri dut,
hor, bueno, egozingo du, eta izango da, gure porru salda. Orduan, utzi garbitzen hauek, eta ointxe da. Segura eski etxean galdetzen ari zarete, nola kontserbatu dezaket nik belar usaintxuak. Zegia da, erabiltzen ditugunean eta ozgailuan sartzen ditugula, eta egun batetikan bestera edo bi egunetara ja lehorrak daude eta ez daude fresko, ez dira mantentzen nahi ditugun bezalaxe. Orduan, hori akatxarrun bat izaten da sartu horrela utxean, ozgailuan, eta, bueno, nik erakutsiko dizuet, bueno, esango dizkizuet teknika batzuk hobeto kontserbatzeko, edo behintzat egun batzuk gehiago irauteko gure belar usaintxuak, ze erosten ditugunean eta horrela askotan badatoz, poltsa termoseiatu hauetan, eta hor bai irauten dituela egun desente, baina hortikan ateratzen ditugunean, egun batetik bestera, ja ondo kontserbatuta ez bana daude, da ondatu egin daitezkeela. Orduan, zer egin daiteke denbora gehiagoz irauteko? Lehen da bizikoa izango litzake urezko pote batian sartu, gainetikan, hortxe, zigor, badaukagu aukeran, erakusteko, horrela sartu, loreak izango balira bezalaxe, eta hotzean mantentzen balmadia, igual, hobeto. Beste teknika bat, oraindik eta hobea, hemen gertatzen dana da, guri lortu nahi duguna da, belarrekin, ezetasun hori mantentzea, ez lehortzea. Orduan, ezetasun hori mantentzeko egiten duguna da. Lehen da bizi, taper moduko bat ireki, eta teknikarik hoberena izaten da, sukaldeko paper bat erabili, pixka bat busti, ezetasuna lortu papera honi bustiz, eta gainean ipini gure belarrak, pixka bat gehiago bota, pixka bat gehiago bota, beste papertxo bat ipini gainean, eta taperra itxi. Horrela, lortzen dugu haizea ez sartzea taper barruan, beraz ezetasuna mantentzen da, eta paper ezea dagoenez, horrela mantentzen da hobekien gure belar usaintxuak. Nik hori beti gulen jatetxeetan egiten genduen holan, hartzen genduen, azpian jartzen genduen, sukaldeko papera pixatu umelduta, eta hor, albaka, martorri eta holako belarrak hor gortetzen genituen, eta egun batzuez irauten zuten oskailuan. Hala ere, normalean, nik gomendioa da hemen, holako belar usaintzuen sorta txikiak ero izaten dira, eta erabili barranean aldala dena erabili, eta bestela 3 egunetan, ella konsumitu behar dituzue, baina horrela gordetzen badituzue, gehiago irango dizu, hori argi da. Orain burura etorri zaidala, oberena izango litzake, etxeko balkoian izatzia, ezta? Etxeko balkoian aukeran bai. Mozten dituzu behar dituzuenak, eta oso herrisa dala landatzen, oso ondo mantentzen direla, eta aukeran hortxe mozten dituzu, eta erabilitzazkezu, eta besteak oraindik biziri mandatzen dira. Bueno, guk, hemen, gure bitxisua, eiten daukagu. Bestaldetik, arrautzak egosi behar ditut. Arrautza hauek, nik asmoa da, kurruskaria ditu dira. Kurruskari puntua nola lortuko da. Ingo ditu da, arrautzak hemen, ur irakinetan hasita 5 minutuz egosi, hau da, zuringoa egin da egongo da, baina barrutik gorringoa ez da egin da egongo, gero, zuritu ingo ditut, irinetik, arrautza irabiatutik pasatu, ogibi irrindutik pasa, eta ero, airfryerrean, lehegunean ingen ituen hemen arrautza eskoziarrak edo, arek zeukaten geruza bat txerriaren saltxitxana, ez? Kasu honetan bakarrik eramangote geruza bat, indako irinarekin, arrautzarekin eta ogibirrinduarekin. Eta airfryerrean 4 minutuz, 5 minutuz utziko ditut, eta horrekin du kurruskari ustea. Asmoa da, kanpotik kurruskari egotea, baina barrutik gorringoak gordinik jarraitzea. Horretako garrantzitsua da hemen, zandakoa, 5 minutuz bakarrik egostea gure arrautza hauek. Ura irekiten dagoenez, poliki sartu behar ditugu, zebestela apurtu ingo zaizkigu. Orduan, hauek barrura, hauek egosten, eta orain ja martxan dagoela, irakiten berriro hasi da, orain 5 minutu dauzkago, eta ni joango naiz bien bitartean gure ensalada egiten. Ensaladak zer emango du? Garizain zuriak. Garizain zuria badakizue, zurtoinak gogorra izaten dute, oso aritzu da, eta honekin purea bat eroin dezakezue, eta nun moztu behar da? Bueno, beraiek esango dizue. Puskatzen dan lekuan, horti moztu. Gero, zerringo dugu? Hartu, eta gutxi gora era, hauek ez dira oso lodiak, baina zuritzen joango gara, eta erabiliko du dena. Ensalada honekin egingo du. Espageti fin hauekin egingo dugu ensalada. Eta honek eramango du, oliba olioa,
modena ospina eta gatza besterik ez. Orduan, surtuen guztiak kendu eta ero hemen ongo naiz, raka, xarra finetan, mosten. Oso, esan bezala, arrautzak, egosten dijo azten bitartean, asko gomendatzen dalan, arrautzak gozaltzeko modan dago, mundu guztiak, baina pila bajaten dituzte, baina hiru lau arrautza gozaltzeko, baina, no? Gauza, energia pilo bat ematen dute, eta horrexegatik gomendatzen dute, eta badakizu ezerek ematen duten energia pilo bat ere, oloak, orduan. Hori klasikoa, gozaltzeko klasikoa da oloa, ez? Oloa, biak dira oso klasikoak, orduan zein hartu bata ala bestea. Bueno, nik esango dizuet, ze nutrizio ikuspentutik zein dan interesgarrigoa bakoitzaren zatze. Igual bakoitzari interesatzen zaio gauza bat, ala beste bat. Orduan, arrautzaren kasuan, xurgatzeko oso errezak diran proteina osoak ditu eta asetzaileak dira noski eta glukosa ere kontrolatzeko erresagoa da. Oloaren kasuan kolesterola eta azukra erregulatzen laguntzen du, asetasuna ere errazten du eta horretaz gain landare proteina pixka bat eta energia iraunkorra dute. Hau da, pixka bat labur bilduz. Proteinak bilatzen ari balin bazara, hobe da arrautzak hartzia. Aldiz, bilatzen balin badituzu, beste mantenugai batzuk non kasu honetan oloak dituen eta energia bilatzen ari bazara, hau da, kirola egitera atera behar balin baduzu ondoren, kaloria gehiago dituenez eta energia gehiago ematen duenez, oloa interesgarriagoa da. Orduan, nik normalian entrenatzea joan behar balen badut, edo horrelako gauza bat balen badut, interesgarriagoa da, oloa jateaz energia hori ematen dizu, eta arrautzak ematen dizuna da, beste gauza batzu, beste proteina eta mineral batzu. Eta orduan, ni imaginatzen dut, hor osoena izango zen, arrautza horiek ogiarekin ondo bustita, hor proteina sartzen nahi naiz, hidratoak sartzen nahi naiz, ogi ona, integrala, eta bustita ondo, txof. Orokorra esaten duna da, noski ez dastatzea hori bakarrik, baizik eta beste elikagai batzuekin nahastea, ez? Gozaltzerako garaian, fruta pixka batekin, zainzuri hauen burua hauek salteatuta pixka bat, hauek egin ere, zoragarri, ez? Hori da. Guk azkenean lortu behar dugunan gure dietan da beti esaten dugun bezala. Pixka bat danatatikan jatia eta gozaltzerako garaian, pixka bat danatatik ere, beti behar du bere fruta zatiak, eta, kirola egin nahi balen baduzu ondoren, eta energia asko gastatu behar balen baduzu, jakin dezazuen, badaudela elikagai batzuk, non energia gehiago ematen duten beste batzuk baino. Ni oloa askotan jaten du, olo jalea, naiz? Nere semeak izan da, baita guzter zegara, oro jaleak, eta bai, ni olo jalea ere banaiz, eta oloa gustatzen zaite, oloa, gaina, batzutan iten dut, porrenxero esaten dana hori, etxea erortzen ari zaizula, eta argamasa moduan balio dizuena, egosita oloa esnetan, hor goiara sartzen duzu horrela, eta ez da erortzen nahi gabe ere, eta horrek asetu, indartu, eta horrekin, ez da, kirola, harri jaiki, altzata erosein alduzu. Orain horrekin jarraituta, eta badakizue osasuntxu jatia hemen beti esango dugula, badago ikerketa bat egin zen, duela urte batzuk ikerketa bat, non jendia pentsatzen duen igual, osasuntxu jatea merkea da ala garestia den. Beti esan da garestia dala. Hori dala, esaten da garestia dala, baino ikerketa bat egin zen, hau da, 181 herrialdeetan, saldutako 800 eta 60 elikagaiekin, beraz, ikerketa nahiko garrantzitsua dena, eta, kontatzen zen, bertan, ingurumenean duen eragina, prezioa eta nutrizio balioa. Hor hiruak ikertu ziren. Eta zer esaten zuen ikerketa honek, zein izan zen ondorioa? Ondorioak esaten zuen garestienak izaten zirela ingurumean duten eragina duten elikagaiak. Hau da, adibidez, haragia, esnea eta horrelakoak. Eta garestitze horrek ez duela zerikusi handirik balio nutrizionalarekin, baizik eta beste ingurumen hondakinarekin. Horrexegatikan izan daitekeela elikagai osasuntsuak merkeagoak ala garestia aurkitu ditzazkegula, baino ez dagoela erlazionatuta
elikagai osasuntsu batekin. Vale? Beraz, oberena, era errezinean, etxean kozinatzea, zegia da, dana prestatuta eta horrela, eroste balen badugu, orduan garestitu daitekeela, ze noski, enpresek eta horrela kobratzen dizute, lan hori, eta guk gordinik erosi ezkero eta etxean prestatzen balen baditugu, elikagai osasuntsuak ez du hain garestia atera behar. Noski gero horren barruan badaude, prezio maila, nivela, kalitateak, eta horixe, baina bueno, ez luke egon behar erlazionatuta osasuntsua prezioarekin. Ikerketa honek esaten duen bezala. Eta batzuk uste dute osasuntsua esaten dugunean, jun behar garela, ekinoara, antioxidatzaile pila dauzkaten gauzetat, olako gauza badauzkagu egunerokotasunean gureak ere, dilistak, tomatea bera, ez dakit, zemat, jaki eskuragarri dituguna, merkeak direnak, eta prestatu inbat dira, noski, janaria ahora ematen badigute, oraindik arestia baterako da, ez? Orduan, mesedez, eta behin, kozinatu etxean. Hemen adibide argi badago, hau, dana, nahiko osasuntxua, adibidez, arrautzak, zainzuria, porruak, egin daiteke, gauzak, eta ez hain garesti. Esne gaina botako digu, koipe gehiegi badaukago ez da ezin dugula, hartu esne lurrundua bota jozue, ero bota bitxizua bati esne erdi gaingabetua, ero gaingabetua. Hor koipe gutxo. Baina, koipea behar dugula, gizakiok, orduan, erotu ez gaitezen, eta beti esaten duguna. Aldala, profesional baten eskuetan jarri, eta kozinatu, etxean sartu, eta kozinatu, zuetako asko hor zaudetenak badakigula egiten duzuela, baina, zema burruka jendearekin, nik lehen batekin hitz egiten, ez da bakarrik kozinatzia. Urrengo egunean zer erosketa egin, zer prestatu pentsatzia hori buruko mina ere bada. Jendea esan, eta bihar, baina segun, etxean zelako jatuna diren, ez? Etxekoak oso jatunak eta dena jaten badute, berdit zaizu. Baina bestela hoiendako beti beraien menu, egin behar, ez da izar, bada buruko min bat, baina, nahi eta nahi esartu behar dugun buruko min bat, zelikatu inbar gara, eta jani behar du. Arbintz, utzia zubeitu, nik hauek zuritzen da horrela jarraitzen dut, arrautzak egosi ditut, oin ingo ditut, ostu inditut hor, zuritu ingo ditut, eta gero esan dakoa. Irinetik, hemen beste bi arrautza dutzi ditut, hauek irabiatu ingo ditut, arrautzatik eta obigi birrindutik pasa, eta gero airfryerrean. Eta honek oraindik birrindu inbar dugu, esne gainarekin, orduan lana badauko, itxoin pixkat, ez zaitezte urruti joan, gu zeituan gatoz da. Lagunok, bueltan gara, eta gauzatzuk aurreatu ditugu. Dagoeneko, gure pitxisua birrindu dugu, atala dugu hori sortatxoa induena belarru zeintzuena, eta arrautzak zuritu ditut, irinetik, arrautzatik, eta hogi birrindutik pasa, eta hauek doaz orain airfryerrera. Hau da, labe txiki horretara. 200 gradutan daukat, eta horrengo dira, gure lantalde bikain honek abisatuko dit, 4-5 minutu pasatzen diren, eta hori bitartean, ingo duana da, bitxisuak zer ematen du. Kasu honetan bitxisua ez da izango, epele izango da. Eta ingo duana da, iragazi, esne gaina botako diot, eta listo, hola nutziko du. Ezer gehiago ez diotingo. Eta honek, hori, gure airfryerrera sartuko diot, Hasta honetan dira bigarren aldia erabiltzen dugu. Labe moduan funtzionatzen du, eta egia da, kantitate gutxi edo txikian egiten bali madezu, labe guztia piztu ordez eta horretaken kontsumo guztia erabili ordez, airfryerrak ere horretarako balio du. Egunean lagun batek etxian, ezin hobe. Lagun batek galdetzen zian. Egunero erabiltzen dugu. Ez, ea merezirion airfryerra erostea ero ez. Ekipo, 5 minutu mesedez. Nik esango nioke baietz. Bai, txon, esan nion. Bakarrik bizitzara? Ez, nerea. 6 zarete etxean. 6 entzako. 4 semea laba dauzkate. Eta hoi jatea guztau egiteaten. Eta esanen, zuen etxean agian oraindik ez. Eta beraien seme alabak etxetik joateko, urtetxo batzu falta dira. Orduan gero biak eratzen direnean etxean,
Agian Orduan, bai, baina gaur egun Ez, egia da, Ni nire amuna, esan diten, erosko didazu, eta, bida, behaketzekin edo zein erabaki, eta, erabako didazu bat. Eta bakarrik bizidanez, oso ondo da gauzio, labe guztia ez pizteko eta kontsumo guzti hori ez edukitzeko. Berak nahi duen zerbait txikia momentuan egiten dena, eta labe moduan funtzionatzen du, baina hori, pertsona asko balin badera, eta esaten duzun bezala, familian 6 bazarete, pentsatu hortxe zer egingo lirake, zer ez. Eta inbarko zanazan pilo bat aldiz erabili, eta hori ere ez da oso arrunta edo erraza erabiltzeko. Bikote bat entzako, azkenean, bikote bat, etxean bikotea bazare, eta aiteko urraburu bat, ero oiasko iztar pare bat hor kabitzen dira patata batzuekin, horrelako gauzak, baina gero, jenteak ez izena gaizki dauka, frigigailu bat ez da, labe bat, haizearekin funtzionatzen duen labe bat da, eta orduan, haize frigigailua esaten du, orduan, hortxe dago, ez da? Eske jenteak uste, kroketa frigitzeko eta olio gabe. Bueno, guk gaur ingo duguna, baina ez da frigitu. Bueno, hemen, esne gaina bota diot, eta bitxisua bat izango zan hau izalduta dugu, ez? Bai. Otzean, hartzea. Piper beltza botako diogu, gatz pixka bat, eta bitxisua bat hau otzean izango zen. Baina gero, arrautzak epela jungo dira. Ensalada bai jungo da hotza, baina bestela orduan izango da pixka jolastea. Hau epela, ensalada hotza, eta gure arrautzak aterako dira labetik, 3 errezetak batian. Zigor, gaur gastronomia iraunkorraren eguna da, bale? Hori zer da? Ditugun azkenen baliabidei probetxua emateko eguna, ez da? Zer nahi dugu, kontzientzia hori sortu, non gauzak askotan bota egiten ditugu eta berrerabili daitezke edo aprobetxatu daitezke lehengo antzuk adibidez, gaztaren azala erabiltzen ez da, mikrobina sartu genituen eta aprobetxatu genuen, eta hemen badago Euskal Herriko Unibertsitatean ikerketa baten bidez lortu duten pipa azalarekin bateria pip hori da. Lurrera ez, barkatu, ostra! Lurrera bota ordez, egia da askotan, eta pipa janez gero lurrera botatzen dirak, dena geratzen da moduan, eta ez. Horrela ez da egin behar, eta kasu honetan, beraiek, unibertsitate honetan, egin dutena da, pipa zalarek erabili, kargagailu batzuk edo bateria batzuk egiteko. Orduan, ondakin edo ondar organiko honekin lortu dute hori, eta egia da, saiatu direla beste elikagai batzurekin eta horrela egiten, eta ez dute lortu horrelako funtzionamendu bat. Lortu dute bateria honekin 1000 karga eta deskarga egitea. Bai. Eta, gaurko egunerako, iruditu zait, adibide oso aproposa. Horre, antza, nik duela hilabete batzuk Bilbon egin zen olako itzaldi bat, baterien inguruan dauden mito faltsu horiek pixkat horren inguruan hitz egitera, ez? Nola, gasolina duen kotxe bate baino sua handia ateratzen duen. Sua hartzen dut, gehiagotan hartzen dutela sua, ez. Hartzen dute sua oso espektakularra da, baina ez da gehiagotan ez die piste, sua ez dute hartzen kotxe horiek. Gero baita hitz egiten zuen, zenbat, askotan zu, telefonoaren bateria utzi behar da, era bat deskargatzen eta gero topera kargatu. Ez, esate dute, 20 eta 80 bitartean jokatu behar dela. Eta gaur egun ari direla, munduan zer dago pilo bat, gatza, sodioa. Eta sodioa bateria ari dira lantzen. Eta pipa hauek doaz, sodio baterien taldearen barruan daude, eta alde hortatik, teorian, etorkizunean merkeauak izango dira, zeitzasoan sodio pixkat badaukagu, ez? Airfryer listo, ekipo? Bale. Bueno, orduan, nik hemen, ensalada ikusi duzue, Modena ospina, gatz pixka bat, piper beltza, eta oliba olio Virginia extra. Oinarrian, jarriko dugu, gure bitxisua krema pare bako jadakada, gero, kabi bat ingo dugu, eta kabian arrautza jungo dira. Orduan, kabia zerekin ingo dugu? Gure ensalada honekin gari zaizurien... Gordinik daude, ez da? Gordinik. Gatzarekin eta hemen bigundu egiten dira, baina horrela
kabian itxura eman nahi nian, baina bueno, ulertzen da kabia dala. Edo bestela Kabia belaze dala, bat ez? ere esango nezake, ez? Orain jarriko diogun arrautza, bueno, igual kabi moduan ere balioko luke, ez da? Ez dakit. Bueno, hementxe, gure kabian... Ez dira kroketak, Orain sartu iritsi bali mazerate ez dira kroketak. Arrautzak dira... Eta kurruskari daude gure geratu da eta. arrautza hauek segatik, bain ditu bolako, ogi birrindutik, pasatu eta ero labean olako golpe fuerte bat eman dio. Hemen daukazue gure bitxisua krema arrautza kurruskariekin eta gari zainzuri entsaladarekin. Barrutikan gorringoa zer Bai, dago, likido hori da asmoa, ez da? Gordinik egotea da. Venga. Orduan, bueno, hemen krematxu harrapatuko dugu, azpian daukagulako, gero ensalada crunch punti bat izango du. Eino hori, mesedez, buskatu arrautza hori, a ber. Ea, hau Instagramerako, ez da? Bueno. Ondo. Atera da, marrekoa, zuzenian. Bai. Eta hemen, oin dena, Danapatik, ez da? saiatu behar gara, danetik gartzen. Ondo? Eta zei, gurekin, orain, tortillanik pankeikean itxura daukate. Beitu, pankeikak izango zin hau. Pancake eta tortilla antzera. Bueno, batzuk pizza deitzen diote. Pizza. Bai, gero esango izu zari. Gero, bitxisua. Ensaladarekin eta? Amarrekoa gelditzen da, Oso naho. Baina kurruskari, zainzuriak ere bere tekstura bizia dauka, oso goxua, oso ona, eta orain geratu hemen, laizter, bigarren erreztarekin hasiko gara. Betiko tortilletaz, pixke bat nazkatuta balen bat zaudete. Nik hementxe ekarriko dizuet tortilla berezi bat, japoniarra, okonomiyaki izena duela. Begira, nola egiten den. Aza eta irugiarra zartagi batean gorritu eta gorde. Bestetik, arrautza, irina, ura eta gatza nahastu. Dana ondo nahastu eta zartagin batera bota eta 4 minutuz alde bakoitzetik suertainan kozinatu. Amaitzeko soja saltsa eta maionesa gainetikan ipini. Bueno, nik ikusi ditudan errezeta guztietan egiten denean tortilla deitzen bali badiogu, ze irina dauka, beraiek tortilla deitzen diote, guk ere horrelaxe deituko diogu. Egiten dana gordinik nahastu, gordinik nahazten da, eta ondoren zartagian alde batetikan eta beste batetikan gorritu. Nik kasu honetan nere erara egingo dut. Ingo detena izango da, pixka bat, olioa berotu, eta ingo detena da, aza alde batetikan, eta ondoren irugiarra pixka bat gorritu, bale? Ze bestela beldurra dauket gordinik geratzeko eta nahi gustatzen zaizkit gauzak ondo egosita, beraz, nik kasu honetan nere erara egingo dut, eta hemen ingo detena da. Zati txikietan moztu gure irugiarra, eta dena ondo zartagian gorritu, eta ondoren egingo detena izango da nahasketa guztia. Kasu honetan ikusten duzu, tortilla denez, arrautzak dauzka, eta berezitasun bezala zer dauka honek, hori, irina, lehen komendatu dugu, irina eta ur pixkatxo bat. Egiten da ore moduko bat, dana ondo nahastu, eta gero zartagian, buelta eta buelta, tortilla bat izango balitz bezala xe. Bai, ideia bat egiteko, guk ikusi genituen taberna batean egiteko, eta dira olako, lehengunean armitzekin zituen pancake antzeko olako pil antzeko batzuk, eta oinarrian bakarri daukate arrautza, irina eta asa. Hori da oinarrizko errezeta. Eta hau da gerra garaiko, gerra ondoren, mundu gerra ondorengo errezeta bat, hor Kansai eskualdean asmatu zena, hor bi teoria daude, zegero Hiroshimakoak ere esaten dute, beraiek asmatu zutela, eta, eskura zeuzkaten, 3 osaiekin hasi ziren egin, ez? Hori, izan dago, asa, irina eta arrautza, dana nahaztu ikustuzten, gero hortik, horiek, sartaian pasa, eta listo, besterik ez zaukaten soja saltzero izango zuten, olako beste saltzaen bat gainetik bota, eta listo. Bersioak pila badaude, gero badaude oinarri hortatik hartuta, hau da, irina, arrautza eta asatik aziz, gero daukate oiaskoarekin, itxaskiekin, irugiarrarekin, guk ikusi genuena nola egiten zuten,
zeukaten gopor batean hori, asa arrautza eta irinan, asketa hori plantxa zen barraren aurrean, olako plantxan dira, zure aurrean kozinatzen zuten, eta plantxa horretan botatzen zuten, hori burduntzaliakin, olako opilero talo lodi baten neurria, uste zuten minutu batzuk egiten, pare bat minutu eta ero oiasko pusketak ordina jartzen zizkote gaina. Berriro ere, ore pixka bat gehiago, eta gero agian gazta pixka bat, eta ore pixka bat gehiago. Utzi beste 4 minutu egiten, buelta ematen zioten, eta beste, 6-8 minutu izan zuten han egiten. Egia da, plantxa ez zegoela oso fuerte, baina ikusten zen, kozinatzen ari zala, ez? Eta gero bukatzeko, atera, eta horrelako, saltza lodi bat bota zioten, tamari antzeko bat, baina lodilla zala. Teriyaki bezalako... Ez da saltza zen, eta gero soja zeukala oinarrian, eta gero beraien maionesa fin batekin holan bukatu. Zure aurrean ateatzen zizuten, eta, ez da guk ez genuen gaztatu. Ondoko ez guk hori, joan ginen grabatzera bakarrik ikusi genuen, hori ez genuen grabatu genituen, sojarekin lan egiten zuten, tofuarekin lan egiten zuten jatetxeak, ramenarekin lan egiten zuten jatetxeak, sushiarekin bakarrik lan egiten zuten jatetxeak ikusi genituen. Honena ere, zebakizue, japoniarrak espezializatzen dira zerbaitetan, eta hori bakarrik egiten dute, baina hori bakarrik egiten dutenak. Badaude tempurarenak, badaude sushiarenak, bakoitzak, bere estiloa dauka, baina egia da direla oso perfekzionistak, eta puntua aurkitu arte, ez dira geratzen. Hau da oso kaleko jaki batangoa, esan dagoa, kansaikoak eta... Badaukate pikea, zeinen adan, beraiek asmatu ote zuten, baina, osagai sume hauek ikusten da, gerra ondorengo erzeta badala, nola tripa bete behar zan, eta, osagai hauekin, txarra ezik da, egon ez, asa gainera, denbora luzez irauten duen barazki badanez, hoxe, arrautzak ere izango zituzten da, listo. Aprobetxatzeko ere, ez da? Ze beti igual, beste era batzutan jaten dugu, eta tortilla honetan, nahizue, ondo geratu daiteke ere. Bai. Ona, eta ona badakizu zer dan, azte bukaerautan, gaina gaur uste otazten dela, azken arrok Gasteizen, eta, azken arrok esan da, izenarekin, badakizuen, beste regetoirik ez duzuela entzuko, azken arrok da daukazu, 2002an, izan zela lehen edizioa, baina edo norrezta pasatu hortik, Igual, baita zuri ere entzunak izango dituzu, Seguraski. Bob Dylan. Gizon da, ez? The Who. The Who entzun dituzu inoz? Ez ditut. Oso onak, The Who. Ze garaiko tazat hitz egiten ari gara? Ze garaikoak dira? Oie, azken arrok 2002an hasi zan, da hauek zirenean ja ordurako jasarrak ziren. Osea, ordo, oenedien mitikoak, talde hauek oso mitikoa dira. Kiss egon da bertan, Pearl Jam, Queens of the Stone Age, talde pilat, eta aurten egongo direnak, baita Alice Cooper, Social Distortion, osea, ikusten du, gente, mitikoak, talde mitikoak ekartzen dituztenak, eta nik talde hoen nuen ezautzen, gero musika entzun nuen, eta T-H-E, bost 6 zazpi sortziz, de 5, 6, 7, 8. Honek zuten Kill Billeko musika, Kill Billen horra gertzen da, tipa hau hamburruka batean, musika, gaina jatetxe bat agertzen dena, zebakizue Tarantinok horako gauzak asko lotzen ditu. Osa, bere pelikuletan, norbait jaten, ero janariaekin zerekusia daukan zerbait, nik uste bere pelikula guztietan ateratzen dela. Denetan dauka, estenaren bat, non agertzen diran pertsoneia, pelikulako pertsoneiak, jakiaren, ero janaren inguruan. Eta hortan, bada bere zigiluetako bat, ez? Horlan neko pelikula eroak egiteaz aparte, hauek tartean egoteaz, eta, talde honen musika zen, pelikula hortan agertu zana. Kasu honetan nik egin dut tortilla bat justu zartagiaren neurriarekin. Nik ikusi izan ditu zartagi handi batian egindakoak eta igual espatula baten laguntzaz buelta ematen diotenak, nik kasu honetan betiko tortilla laterarekin buelta eman
eta listo. Horre ere ze plater erabiltzea, garrantzitsua. Txitsua. Ni dauka lauma, gero, platere ateratzen dut, gero, sarteira buelta ematen duen, erdia gehatzen zaitor. Eta zeukan plater bat, zein iskinetan, kurbarekin ez da. Gorak egiten zuena. Orduan, bueno, hor behiratu beharra, platera leune izatea, hor badaude truko batzuk, platera urarekin busti, olioarekin busti, hobeto irristatzeko behin tortillari buelta eman dionean, baina batez ere oso garrantzitsua, izkinak, leunak izatea, lisua izatea, eta ez egukitea holan gorak egiten duela. Ze bestela, alperri zabiltzate, erdia ero gehiago beratuko zaizua. Badakizu zein dan trukoa, oberena. Airera Asko bota. egitea, asko egitea. Esperientziarekin beti asmatuko ez. Gutxitan egite balin badezu, orduan normala izaten da, ondo ezatiatzea, baina asko egite balin baditzu ez, segura eski hobeto aterako zute. Ikusten duzu, nik hementxe tortilla normal bat egin dut, eta listo, alde batetik eta bestetik. Egia da, oso azkar egiten nagoela, errezeta honek berez daramaki denbora gehiago, baino gordinik sartzen direlako osagaiak tortillaren barruan. Eta nik hemen denbora gutxi dudanez, esan dut. Ingo dut, lehen da bizi, barrukoa, eta gero buelta eta listo. Eta gero guztuetara, badagoela, bazuk esan duzuna. Dago jende bat, agian, nik badaukalako lagun bat, kruntxo hori ez zaila gustatzen. Barazkien, ez dakit, tipula, berari tipula zai gustatzen, gordini. Tipula, egia da, badago jente bate, hori bizitasunez bazaizu gustatzen, hartu, xerrada finetan moztu, txorrotan azpitik jarri txino batean, txorrotan azpian sartu, eta urotzadekin horreuki pixka bat. Horrekin indarrak entzen diozue, eta krunch puntu hori pixkat kendu diozue. Gero ondo lehortu, eta ensaladan bota. Eta badago jente bat, asa, agian, ez dakit, horra asarea pixka gordina geratzen da, ez zaiola gustatzen. Borduan, moldatu errezetak. Errezeta daude hor, gutxi gora ere ukiteko oinarri bat, gero zuek zuen gustora eitzazue, eta zuek gustoko dituzuen osai. Nirakidan baten maionesa etzion botako honi, eta han botatzen diot, Zigor, ni hemen bueltak eta bueltak ematen ari naiz zergatik. Ez da tortilla arrun bat arrautzekin bakarrik egina. Irina dauke arrautzak, beraz, ez den nahi utzi erdiegosita eta horrela. Nik tortilla patata bat edo jate bali madet bai gustatzen zaidala barrutikan oso egosita egon gabe. Baina kasu honetan ez, irina dauka horrek eta egosita egon behar du bi aldeetatik. Egunean ikusi niun bideo bat, gaur egun bakizu ikuste dituzue patata tortillak gero eta gordina bakatatzen ditu. Gehiegi, kasu batzuetan gehiegi. Baina pasada bada. Eta zegoen olako humorista bat, eta ikusten zen, olako sukaldari bat tortilla taten, eta ara, patata tortilla sorbetea, ze ona, horren gainean igeri inalda, ez da ize, olako komentario egiten. Batzuk onak dira, onak dira, oso onak. Bat, atera zuen, moztu zuen, eta nik ez da nola lortu zuen ateratzea osorik. Ze, gehiagizkoa da. Ni oso gutxi inda gustatzen zait, baina zena izu esan, pixka bat kozinatu zazue. Horren besterako, nik uste dut ezan. Ikusten duzu, nik ja tortilla hemen txeprez, eta indetena izan da maionesa sartu hemen txe, pixka bat politxa jartzeko, bale? Hori te dute beraiek, holan ari finak, ari finak bota, alde batetik, eta bestetik, eta orain, soiarekin berdin. Zarete horrekin idazten Soriona, Maritxu, idatzi daiteke, idatzi daiteke, baina hori utziko dugu beste baterako. Usten duzu, Indikan ere, pixka bat. Eta honekin bai. Gaurkoz amaitu dugu tortilla oso berezia, eta hauxe izan da, nire gaurko okonomiyaki tortilla. Bueno, tortilla berezia, gaurkoa. Horrela ikusita patata tortilla ematen. Ematen du, gain irikita segura eski ez duela eman hori, baina a ber zer modu gauen. Pizza deitzen zioten toki batzuetan, ez da? Pizza deitzen diote, ze danetari botal zeio. Eskura daukasun edo zer botal diozu. Una, hau. Igual bertako tortilla egin geratuko gineak ez da, baina... Baina, bueno, hau, nahi dut esan. Beste zerra desberdina,
Asa ez dio nabaritzen zaporia nik gehiagin. Maionesak eta. Gehiago soja bota bartzaio, gehiago. Nahikoa da, horrela nahikoa da. Eta honekin gaurkoak Nahiko. bukatu ditu. Bihar gehiago, txorienen, hemen, zuen, telebiztego, Agur.